www.radiogoccia.info. Gure helburua da, Noaingo Bataiaren 500. urtemugaren arira, aldarrikatzea burujabetza eta erabakitzeko eskubidea Nafarroak 21. mendean dituen erronkei aurre egiteko, ez? Aste honetan bertan, beteko dira 500 urte, zehazkiago maiatzaren 16an, Iruñeko herritarrak matxinatu egin zirela Gaztelako armadaren aurka. Eta kuriosoki, gertakari horien inguruan, Iruñan dagoen eskultura bakarra atzean dugun hau. Eta ez die nolabaiteko gorazarrerik egiten burujabetzaren alde altxatu ziren Iruñeko herritar horiei, eta aldiz nolabaiteko omena egiten dio Gaztelako armadaren kapitain zen Iñigo Loyolakoari, hain zuzen ere Iruñako herritarrak bonbakeatu zituztenei. Ordan guri iruditzen zaigu, memoria ariketa bat egin behar dugula, justua, bidezkoa, kontatu gertakari haiek nola izan ziren, nola matxinatu ziren Iruñeko herritarrak haien askatasun edo burujabetzaren alde, eta horregatik, hain zuzen ere, bi ekimen martxan jarri behar ditugu. Lehenbizikoa, jada, bidali dugu Iruñeko udalera, mozio bat berreskuratu nahi duena memoria hori. Kontakizun hori, eta kontatuko duena benetan zer pasa zen 1521-eko herri altxamendu horretan. Eta bigarrena, hain zuzen ere, justuak izateko gure iraganarekin, eta nolabaiteko oinordeko sentitzen garenez Nafar matxinatu horienak, herri omenaldi bat egin nahi diegu hoiei, datorren larunbatarekin, maiatzaren 22arekin, Iruñeko artxiboaren ondoan.